Aurtengo lehen zenbakian, historia bizia sailean, Kristina Mardaraz Edurun irakasle, bertsolari eta kultur eragilea elkarrizketatu du luze Miren Amurizak. Kristina Mardaraz, lanbidez, paper fabrika batean aritu zen lanean bulegoetan, eta ondoren jubilatu arte irakasle izan zen hainbat ikastolatan. Baina horrekin batera bizitza osoa eskaini dio herrigintzari, militantziatik. Herri gaztedi, ikastolen mugimendua, Euskalduntze eta alfabetatzea, AEK, Geredia elkartea, UEU, ikasi aldizkaria, arrati-irratia, eta nola ez bertsolaritzan. Batetik, lehen bertsolari emakumea izan zen Euskal Herriko txapelketa nagusian, 1986an, baina horrekin batera bertso eskolak sortzen, bertso saioak antolatzen, gai jartzen, epai maietan, hainbat lan egin izan ditu bizitza osoan zehar. Azken buruan, Kristinaren beraren hitzak erabilditzakegu haren ibilbidea laburbiltzeko. Unibertsitateak irakasten ez dituen gauza asko, irakasten ditu militantziak. Elkarrizketarekin batera, bertsolaritzari buruzko Kepa Matxainen artikulua dakar zenbakiak. Bertan, azken hamarkadetako bertsolaritzaren joerak aztertzen dira, eta aurrera begira indar hartzen ari den bertsolaritza inplikatuaren joera azpimarratzen du Kepak. Egunen gurpilean sailean idatzi digute berriro, Xu Oterok, Jokin Bergarak eta azkenekoz Zira Krespok. Jakin filosofatzen atalean berriz, Olatz Mitxelena Larreta, idazle, itzultzaile eta filosofoa elkarrizketatu du Itziar Ugartek. Eta azalean zein barnean, Irantzu Pastorek egin dizkio argazkiak Kristina Mardarazi.